Kirol erakunde eta enpresek digitalizaziorako laguntzak eskatzeko epea zabalik. Nafarroak tuterako zainzuria eta urburua eraman ditu Madrilgo 23 jatetxetara. Nafarroko gobernuak zutei buruzko prestakuntza ikastaroak emango ditu Nafarroko 17 udalerritan. Iruñako udalak diru laguntzetarako deia egin du, Iruñari lotutako liburuak eta aldizkariak paperezko euskarrian edo euskarri elektronikoan argitaratzeko. Arbola jaialdiak zuhaitzek bizitza eta osasunerako duten garrantzia hausnartzen du Zibibox Kondestablen. Iruñeko udalak hiriko energia komunitateak zabaltzen jarraitzen du Ermitagaina Mendebaldea auzoan berri batekin. Ostegun hontan Mendilorri eta Arrotxapearekin batera hiriko 3. komunitatearen informazio saioa izango da. Iruritako karrika nagusian dagoen etxea erosi dute Baztango udalak eta Nasobintzak. Baztango geroa bai udal taldeak hauteskundetarako zerrenda aurkeztu du eta Lander Santa Maria Elizondarra izanen da zerrenda burua. Lesakako EH Bilduren zerrenda aurkeztu dute. Nafarroaren eguna ospatuko dute igandean Baigorrin. Ekainaren 16 arte zabali dago kirol sektoreko erakundeak eta enpresak modernizatzeko, berritzeko eta digitalizatzeko diru laguntzak eskatzeko epea. Nafarroko Kirolaren Institutuaren laguntza hoien helburua da kirol sektoreko erakunden, enpresen eta norberaren konturako langileen maila teknologikoa handitzea, ekipamentu eta aplikazio informatikoak ezarriz, haien eraginkortasuna eta zerbitzuak areagotzeko eta publikoarekiko harremana erraisteko. Europar Batasunaren React Fundsekin finantzatzen da deialdia eta 576.717 euroko zuzkidura du. Deialdi honetan parte hartu ahal izango duten Nafarroko Kirolaren erregistroan inskribatuta dauden kirol erakundek, egoitza soziala edo foru komunitatean egoitzaren bat duten kirol arloko zerbitzu enpresek. Oinarrieta jasotzen den bezala, deialdi honen helburua aipatutako erakundei laguntza ematea da gobernantza ona modernizatzeko eta horretan laguntzeko. Izan ere egiaztatu da benetako premia bat dela zerbitzuak emateko plataforma eta bestelako azpiegituren bidezko teknologi baten bidez digitalean pentsatzeko pentsamolde eta modu batekin. Nafarroko zainzuriaren eta tuterako urburuaren ibilbidearen 3. edizioak hasiera eman dio. Madrilen ospakizun gastronomiko bat eginez, hiriko 23 establezimentutan Nafarroko baratzeko 2 produktu emblematiko dastatzeko hilabeteari. Nafarroko gobernuko landagarapeneko eta ingurumeneko departamentutik abiatuta, Reino Gourmet kalitate markaren bidez eta India enpresa publikoak kudeatuta, ekimenak gastronomia sustatzea du xede. Nafarroko zainzuria baratzeko barazki ezagunetako bat oinarri hartuta. Nafarroko gobernuak zutei buruzko prestakuntza ikastaroak emango ditu Nafarroko 17 udalerrietan. Ebakuazio batean nola jokatu, zute hauen kokapena ezagutu edo kea isolatzeko teknikak eskuratzea dira, Nafarroko gobernuak antolatutako ikastaroen helburuetako batzuk, baso zuten hasieretan gizarte zibilari nola jokatu irakasteko. Helburua udalerrien autobabesa hobetzea da eta herritarrei basoko zuteren bat gertatuz gero izan behar duten rola ezagutzen laguntzea da. Horrela jakingo duten nola egin behar duten lan sua itzaltzeko lanetan, segurtasun eta larrialdietako profesionalen lana ez eteteko eta erraisteko. Ikastaroak 30 irakastordu dituzte eta hainbat deialditan ematen dira. 2013ko apiriletik azarora, 5.000 biztanletik beherako udalerretan egiten dira, baina zuten kasuan, autobabesari buruzko jarraibideak eta ezagutzak eta kontrol jarduerei buruzko oinarrizko ezagutzak eskuratu nahi dituzten pertsona guztiek eman dezakete izena. Prestakuntza ekintza horietako lehenak Ezkabarten, Zabaltzan eta Orkoienen hasi dira eta Maiatzan, Baltierran, Izaban, Beriainen, Murtxanten eta Garesen egitea aurre ikusi da. Laister, Aiegi, Bera, Galar, Legarda, Lodosa, Ribaforada, Zangoza eta Uarte Arakilen ere emango dira.
Dagoeneko zabali dago epea irabazi asmorik gabeko entitatei zuzendutako ediziorako laguntzen deialdia. Beste behin ere Iruñeko udalak abiatu baitu. Deialdiak xede du laguntza ekonomiko ematea Iruñarekin, haren kulturarekin, folklorearekin, personaiekin eta historiarekin lotutako liburuak edo aldizkariak argitaratzeko. Bai euskarri tradizionalean, paperean, bai euskarri elektronikoan. 8.000 euroko aurrekontua du eta eskaerak aurkezteko epea maiatzaren 15ean amaituko da. Iruñako bi hizkuntza ofizialetan onartuko dira lanak eta 2023ko urtarrilaren batetik azaroaren 30 bitartean biak barne argitaratu behar dira. Edizio gastuek deialdiaren urtean fakturatuta egon behar dute. Arbola jaialdia zuhaitzen kultura ospatzen duen ekitaldi basoa astearte honetatik igandera bitartean izango da Zibibox Kondestablen. Jaialdi honek erakusketak, proiekzioak, topaketak, hitzaldiak eta dantza biltzen ditu. Jarduera guztiak debaldezkoak dira eta sarrera librea dute edukiera bete arte. Arbola ibiltariaren bidez Nafarroko beste herri batzutan ere egiten den Arbola programaren parte da jaialdia. Arbolak zuhaitzak aldarrikatzen ditu osasunari, ongizateari eta biziraupenari lotutako ondare gisa. Testuinguru horretan, Kondestablen ikusgai dagoen lehenbiziko erakusketa mistura, 26 erretraturekin emakumen eta landaren arteko elkar eraginak erakusten dituztenak. Bertze erakusketako bat, Fossil Plastics da, alegiazko enborrak, Martin Etxauri Sainz de Murietak den sorkuntza. Erakusketak mehatxatutako, eskaneatutako eta 3 dimentsioan inprimatutako hainbat zuhaitzen azalak ditu bisitariek naturan gizakia duen esku hartzeari eta plastikoaren erabilerak epe luzera izango dituen ondorioei buruz hausnar dezaten. Emanaldiei dagokionez asteazkenean hilako 26a, 6:00 gutxitan Barranqueadores y Cablistas del Irati dokumentala izango da ikusgai, sarrera debalde da. Hortziralean hilaren 28an itzordu bikoitza proposatzen du, 10:00 ordubitara Foresna Zurgaiak antolatutako basoak zertxobait gehiago. 6. jardunaldi hauek hainbat proiektu biltzen dituzte, zuraren ekoizpenaz araindiko baso lurralden garrantzia eta potentziala agerian uzten dutenak. Osasun, kultura eta artearen ikuspegitik. Arratsaldean 5 lorategitik hiribasora, mai inguruak hiribaso batean, bizitziak izango lituzken ezaugarriez hausnartzen du. Mendillorri auzoko Kementiren esperientziaren eta Arrotxapeko proiektuaren sendotzaren ondoren, Iruñeko udalak Ermitagaina Mendebaldea auzoan energia komunitate berri bat bultzatzearen aldeko apustu egin du. Helburu horrekin informazio saio bat antolatu du ostegunean, hilak 27 arratsaldeko 6:30 Navarro Biloslada Institutuan. Interesa duten herritar guztiei irekitako topaketak komunitate energetiko bat zertan datzan azaltzeko eta horren inguruan sor daitezken zalantzak argitzeko balioko du. Komunitate energetiko batek konsumitzaile individuala gainditzen du, energia garbia eta beste zerbitzu energetiko batzuk sortzeko elkartu nahi duten persona, enpresa eta erakunden kolektibitatean zentratzeko. Ildo horretan komunitatea persona fisikoei, ETEI eta tokiko erakundei zabali dago. Energia komunitate batean egin daitezken jarduera nagusiak iturri berriztagarrietatik sortutako energia sortzea, hornitura eta biltegiratzea, konsumoa eta hala badagokio energia zerbitzuen proportzioak dira. Halere auzoetan ikuspegi sozialagoa duten beste jarduera batzuk ere aurreikusten ari dira, hala nola aholkularitza energetikoa edo mugikortasuna. Hala, funtzionatu ahal izateko beharrezkoa da komunitate entitate juridiko gisa eratzea, kideen edo bazkideen parte hartze irekian eta borondatezkoan oinarrituta. Pasaden urteko azaroan Iruritako karrika nagusian akitu gabe dagoen eraikina Nasubinsarekin erosteko hitzarmena onartu zuen Baztango udalbatzak. Eta dagokion prozedura administratiboa segitu ondotik, atzo goizean sinatu dute Elizondoko notaritzan eraikinaren erosketa alokairu sozialean emateko 10 bizitegi egiteko. Eraikinaren eta zolaren erosketa ondasun zati ezin gisa 430.000 euroan baloratua zegoen bez aparte. Baztango udalak 170.000 euroko ekarpen egin du bez aparte. Zolaren baliokidea dena ondasun zati ezinaren 138.
Behin eraikina erosita udalak bere zatia Nasubinzaren gain utziko du osoki eta orduan erakunde publikoak eraikina barnetik akitzeko proiektua idatziko du. 1.272.906 euroko inbertsio eginez, 10 bizitegiak eraikitzeko. Egindako aurreikuspenaren arabera 2023an barna akitu beharko litzateke dena. Baztango udalaren erranetan bereziki aipagarria da akitu gabeko eraikina berrerabiliko dela dagoena aprobetxatuz nekazaritzeko lurrik ukitu gabe. Kontuan hartuta Baztanen 800 etxetik goiti daudela hutsik. Horrek behar du izan lehentasunezko bidea udalaren ustez dagoena aprobetxatu eta berrerabili. Baztango Geroa bai udal taldeak hauteskundetarako zerrenda aurkeztu du eta Lander Santa Maria Elizondarra izanen da zerrendaburu. 75 urteko idazle eta kazetari erretiratua. Hauek dira udal taldea osatzen duten herritarrak. Lehenik erran bezala Lander Santa Maria Alcocer, bigarren Miel Garbalena Goñi, hirugarren Izaskun Goñi Razkin, laugarren Maria Josefa Pagaurtundua Idiart, bosgarren Carlos Garaikoetxe Etxenike, seigarren Francisco Javier Etxenike Urroz, zazpigarren Francisco Javier Zabaleta Andresena, zortzigarren Laura Igantzi Michelena, bedetzigarren Eva Sorbete Pezonaga, 10garren Maria Antonia Arana Segin, 11garren Jose Ignacio Aramburo González, 12garren Jose Luis de Carlos Irigibel eta 13garren Ana Ollo Ualde. Pasaden igandean herriko etxeko arkupetan egin zuen Lesakako EH Bilduk maiatzeko udal hauteskundetako zerrendaren aurkezpena. Zerrendan lehena dago Ladi Satrustegi Altzugarai, bigarren Argina Ordoki Urkixo, hirugarren Gabriel Txoperen Altzugarai, laugarren Uxu Erroio Pozueta, bosgarren Eneko Fernandez Maritxalar, seigarren Izaskun Rodríguez Maritxalar, zazpigarren Pello Astiz Elberdin, zortzigarren Raquel Deskarga Oiartzabal, bedetzigarren Lide Igoa Fontan, 10garren Iboin Txoperen Elosegi, 11garren Miren Etxepeteleku San Julián, 12garren Amagoia Susperregi Bergara, 13garren Iban Garro Alzuri eta 14garren Maiane Rodríguez Etxabide. Baigorriko Basaitzea Kultur Batasunak antolatutan Nafarroaren egunaren 43. edizioa ospatuko dute apirilaren 30ean. Egun handia apirileko azken igandea bada ere, aintzinetik ere zenbait ekitaldi egiten ari dira. Apirilaren 28an Ortziralean Aldudeko Alfaroinian Kolet Larrabururen Frankoren mende kantatzen genuenean aurkezpen kantatua izanen duten. Apirilaren 29an larunbatean 8:30 Baigorriko Biletxean tartean teatro antzerkitaldearen ezdokiru antzeslana ikusgai izanen da. Hilabete osoko kulturaldi hau borobiltzeko apirilaren 30ean Nafarroaren eguna ospatuko dute Baigorrin egitarau zabalarekin. Berezitan merkatua izanen da Elizako plazan eta ikastolako askaria 11etan desfilia beheko plazatik gaineko plazarat, Ortzaizeko kabalkada, Beasain, Irurtzun eta Leitzako dantza talekin. Gainera, makilariak, Nafarroko eta Baigorriko giganteak, trikitilariak, txistulariak, gaiteroak, basaldunak eta ustaritzeko txaranga, ezpela eta kuskustu txaranga. 11 herritan ekitaldi Elizako plazan, 12tan bas hitza eta irrintzina, ordu batetan larrain dantza eta jauzirak, ordu bitan ikastolako bazkaria plaza xokon. Herriko etxearen aintzinean arratsalde osoan, aurren txokoa izanen da puzgarriak, egurrezko jokoak, animazioak, aurpegi tindaketak eta paiasoak arratsaldeko 4etan. Ordubitan ratapunk elektrotxaranga, 5etan broken bros, brass band, 7 larrain dantza eta 8 taberna ibiltaria. Beheko plazan berriz 3etan berso saioa familien txokoan. Aitor Etxebarra Zarraga, Joanes Ilarregi, Maialen Arzailuz eta Nerea Ibarzabal. 4:30 dantza ikusgarria, 5etan Kiki Bordatxo, 7:30 Janus Lester eta 9etan Willis Drummond eta 11etan Dupa. Aipatzeko da urten autobusak ere izanen direla, 9etan Tafalla, Iruña, geldialdi Zubirin, Baiona, geldialdia Larresoron. Donibane Loitzunen, geldialdia Senperen, Elizondon, geldialdia Erratzun eta Itzulera, 3etan Baigorritik. Donapealaiu, Azparnen eta Mauletik abiatuko direnak.
Txartelak salgai basaizia.com webgunean.